Zenbat kidek osatzen du produkzio taldea? Zein dira haien betekizunak? Dokumentalen eta fikziozko lanen produkzio prozesuak berdinak aldira? Dena entxeatuta eta planifikatuta badago, zein da zuzendariaren betekizuna? Galdera horiei eta produkzioarekin eta entxeguekin zerikuzia duten beste batzuei erantzuten ahaleginduko gara kapitulu honetan. Lantegia atalean, adibide praktiko baten bitartez, produkzio taldearen betekizunen berri emango dugu. Produkzio taldea ikusentzunezkoa martxan jartzeaz eta haren grabazioa posible egiteaz arduratzen da. Produkzio taldearen erantzule nagusia produktorea da. Berak jartzen du martxan proiektua, eta bere egiten du proiektua azken eraino eramateko erantzukizuna. Horregatik, haren ardura dira dirua lortzea, teknikoak aukeratzea, aktoreak kontratatzea, eta abar. Produkzio taldea, erantzukizunen arabera mailakatuta aurkezten badugu, mailarik gorenean, produktorea jarri behar dugu. Handik behera, urrengo mailan, produkzioa antolatzea sarduratzen den produkzio burua edo produkzio zuzendaria dator. Produkzio buruaren zereginen artean, lan gintza, aurrekontua eta eguneroko lan agindua egitea daude. Beheragoko urrengo mailan, produkzio laguntzailea eta haren laguntzaileak jarriko ditugu. Haien ardura da, ikusentzunezkoa alde zaurretik erabakitako epeetan eta tokietan produzitzeko bitartekoak jartzea. Pentsatuko duzuenez, laguntzaileen kopurua, produkzioaren zailtasunaren eta produktoreak erabakitako lan metodoaren arabera aldatu egiten da. Erregidorea eta kontularia ere produkzio taldekoak dira, Erregidorea gidoiak eskatzen duen eta dekoratuan jarri behar diren atrezdoko elementuak bilatzeaz eta euren tokian jartzeaz arduratzen da. Kontulariaren zereginak ordainketak egitea eta kontu liburuetan zehaztasun guztiak argi eta garbi adieraztea dira. grabatuko dugun gidoia erabaki ondoren hasten da produkzioaren antolaketa. Jantzien, atrezoaren eta horrelakoen xeatzea, lanplangintza prestatzea, aurrekontuak egitea eta abar. Baina nondik hasi, paper eta datu artean ez galtzeko joan gaitezen urratxez urratz orden naturalari jarraikiz. Azteko, gidoia irakurri behar da, arreta berezia jarriz bertan kontatzen den historiaren xehetasunez jabetzeko. Hori egin da, berriro irakurriko dugu gidoia, baina horrengoan, irakurria ala, han deskribatzen diren eszenak grabatzeko beharko ditugun elementuak azpimarratuz, bai objektuak, bai pertsonak. Seatzeak eszenaka egiten dira, eszena bakoitzari, seatze horria izeneko txantiloi bana, emanez. Txantiloian onako datu hauek adierazten dira. Eszenaren zenbakia, ekintza kanpoaldean edo barrualdean eta gauez edo egunez gertatzen den, eszenan parte hartzen duten pertsonaiak era honetan banatuta, protagonistak, bigarren mailakoak eta figuraziokoak, Ezena horretan pertsonaiek daramaten jantziei dagozkien kodeak. Atrezoa. Ekintzaren deskribapen laburra. Travelinga edo ta garabia bezalako makinak eta objektibo bereziak, ari gabeko mikrofonoak eta horrelako osagarriak. Ezena beharko diren animaliak eta ibilgailuak hilea paintze edo makila ege bereziak, efektu bereziak egiteko kea, eurila, kromarako oial urdina eta horrelako tresnak, Txantiloi horiek guztiak bete ondoren, grabazio plangintza orokorra egiteko moduan izango gara. Grabazio plangintzan, oroar, produkzio prozesua osorik eta egunez egun ordenaturik adierazi behar da. Grabazio plangintza orokorra aurkezteko beste txantiloi bat egingo dugu. Beraz, airu tamainako horri bat hartuko dugu, eta haren goiko aldean produkzio etxearen izena, ikusentzunezkoaren izenburua, produkzio buruaren izena, zuzendariarena eta kamera operadorearena jarriko ditugu. Jarraian, ezkerreko ertzetik hasita, marra vertikal eta horizontalez hainbat kuadro marrastuko ditugu, grabazio egunak zehazteko, hau da, lehenengo edo irugarren eguna den zehazteko. Egun horiei dagokien data, barrualdean edo kanpoaldean grabatuko den, gauez edo egunez grabatuko den, dekoratuaren izena, atrezoa, ez zenak, pertsonaiak, animaliak edo ibilgailuak, efektu bereziak, eta grabazioa egiteko behar direnak. Produkzio bakoitzak bere berezitasunak izaten ditu zubi bat nola egiten den erakusten duen dokumental baten produkzioa eta itxasontzien eta egazkinen parte hartzea eskatzen duen film batena, ez dira berdinak, ez da hurrik eman ere. Hal ere, edozein delarik grabatu nahi den programa, dela fikziozkoa, dela aixialdikoa, dela gertakari bat kontatzekoa, hainbat posibilitate dauzkagu. Zinema gintzak erabiltzen duen teknikari deituko diogu grabazio klasikoa. Grabazio klasikoa bideokamera bakar batez egiten da. Horrela grabatzen dira programa gehienak. Irudiak hartu ondoren, irudiak muntatu eta soinuak nahastu egiten dira muntaiak Oiane, hitz egin poliki, zer izango da demasa? Ai, nerea, entzun, maik jagertu dak joko du gaur gauean. Programa gertatzen den bezala eta memento horretan grabatzeari deituko diogu zuzeneko grabazioa. Honela egiten da. Lehenengo, grabazioa egiteko jarri diren bideokamera eta magnetoskopio guztiak sinkronizatu egiten dira. Programa hasi eta bereala, bideokamerek jasotako irudiak kontrolera bideratzen dira sailkatzeko, muntatzeko eta soinu nahasketak egiteko. Horrezaz gain, bideokameren magnetoskopioetan ere grabatu egiten dira irudiak, muntaian gerta daitezkeen akatsak zuzentzeko aukera izateko. Hau da, kontrolean egindako muntaiatik irudiren bat kendu nahi badugu, bideokameren magnetoskopioetan bila dezakegu, haren ordez jartzeko irudian. How are you? English people is good? Yes or no? Programa gertatzen ari den bezala eta memento horretan etxeetako telebistetara igortzeari deituko diogu zuzeneko emisioa. Bideokamerek jasotako irudiak sailkatzeko, muntatzeko eta grafikoak tartekatzeko unitate mugikorrak erabiltzen dira. Unitate mugikorrak barruan muntaia eta emisio gela bat hartzeko prestaturik dauden furgoneta edo kamioiak izaten dira, Oroar, bideokameretatik unitate mugikorrera igortzen diren irudiak aparteko magnetoskopioetan ere grabatzen dira, beste programa batzuetan erabiltzeko edo artxiboan gordetzeko. Eta eskuan daukat erakusketaren iragarkia. Bai, eta zer dio? Horregatik moztu duzu notizia? Bai, hartola jaunak deitu du. Ah,